Listo, hasiko gara orduan. Egun on guztioi. Hau da kurso honetako lehenengo prentxarrokoa, eta espero dut denak oporraldi ondo pasako zen dutela, denak kolore ona daukagu, eta albeste arpegia daukagu, azkaz ere relajatu gara, beraz, espero ez dagoen, irautea horrek urrengo hilabetetan, alduen gehiena. Nik, gaurkoan deialdian jaso duzuen bezala, gure helburua izango litzateke, atzean ikustu duzuen, Gipuzkoako garraiogune berriaren proiektua azaltzea. Dakizuen bezala hori da, azkeneko urte luzeetan gure foru aldundiak eduki duen helburu bat, sektoreak behin eta berriro eskatua eta reklamatua. Eta hori sartuko litzateke, pixkat jasdatzen litzateke, guk legealdi honetan egin dugun apustu oso garrantzitsu batekin da. Hori da, Gipuzkoa modernizatzea eta Gipuzkoako azpiegiturak baita ere, eta garraio azpiegiturak modernizatzea, ez? Modernizazio helburu horretan, Gipuzkoak dituen helburu nagusiak eta erronka nagusiei aurre egitea da, kontekstu orokorra, eta honen muinean dagoena da guk nahi dugula Gipuzkoa indartu. Eta uste dugu Gipuzkoa indartzeko ikuspegi sozialetik urratsak egin behar direla, ikuspegi ekonomikotik egin behar direla, baina baita ere azpiegituren ikuspegitik. Oso berezia da gure lurraldearen kokapena, eta bere idiosenkrasia, bere egoera, eta beraz guzti horri erantzuteko urratsak egin behar dira, eta gaurkoan urratsa importantea aurkeztea gatozkizue. Neuan bezala, Gipuzkoako garraio gune berria daukagu eskuartean, eta espero dugu 2020ko erdialdea, ez, ekainaren inguruan edo uda aurretik proiektu hori burututa egotea. Nik nahi nuke gero xehetasunak aintzan Oiarbidek berak emango dizkizue, baina nik nahi nuke ikuspegi orokor bat zuen aurrean jorratzea, zentzua emateko eta batipat azaltzeko zergatik martxan jartzen dugun azpiegitura hori. Guk uste dugu Gipuzkoak biztan da daukala testu inguru oso berezi bat garraioen ikuspegitik, nazioarteko garraioaren gune importante bagera, pasoko gune importante bat, korapilo importante bagera, eta batipat garraio pisuzkoa edo pesatuaren gune importante bagera, ez? Eta horrek eramaten gaitu, oso maiz edukitzea erretentzio eta autoilara eta kamioilara oso importantea gure lurraldean. Atzo bertan adibidez, biratu bidean 9 kilometroko erretentzioak eduki genituen, eta uda honetan ia eguneroko kontu bat izan da, ez? Beraz, guk uste dugu hori oso elementu importantea dela, eragiten diola Gipuzkoako barnekaldeko garraioari baita ere, konkretuki Bidasoaldeko zenbait hiri eta herriei, Iruni azpimarra ipiniz. Eta horren arrazoia denok ezagutzen dugu, hor batipat Frantziak eta Frantziako autoritateek zenbait erabaki hartzen dituzte, besteak beste adibidez bat izango litzateke, Frantzian festa den egunetan horrek garraioa gelditu egiten du eta horrek guri eragiten dio zuzen zuzenean. Retentzioak beraz biratu bidean, ez, muga eta Frantzia bidean gertatzen dira gehienetan, oporaldietan bai joanekoan eta baita ere bueltatzekoan ere sortzen dira, azkeneko egunetan ikusi dugun bezala, eta gero baita ere garraio antolaketaren ikuspegitik horrela gertatzen delako, asteartero gertatzen dira horrelakoak, ez. Beraz, ikusten dugun bezala, testu inguruak errazten ditu eta ia estruktural bihurtzen ditu pilaketa horiek. Kamioiek edukitzen dute baita ere eragin handia horretan, garraio bide importantenetako badalako gaur egun. Eta testu inguru horretan Frantziako estatuak ezartzen dituen segurtasun neurriek eragin berezia daukate. Eta ez dago gure esku hori aldatzea. Testu ingurua gainera oso larria eta segurtasun ikuspegitik lehentasunezkoa izan da, guk naiz eta eskatzen diogun Frantziako estatuari bere zenbait momentutan hartzen dituen erabakiak malgutzeko eta aldatzeko, gure esku ez dago hori erabaki hartza, bizi Frantziako estatuaren esku. Eta guk uste dugu hor dagoen elementu garrantzitsuenetako bat da, horrelako pilaketa sortzen direnean, kamilariek ez dituztela izaten alternatibak. Eta beraz, pilaketa gertatzen dira gasolindegietan, kunetetan, autobide, bazterretan.
danak ezagutzen dugu zein den egoera, ez. Eta horregatik, ez, gure helburu nagusia izango litzateke azpiegitura honen eta garraio zentru honen bitartez alternatiba hori edukitzea. Une honetan gure helburu nagusia eta lehen helburua izango litzateke garraiolariek eta kamioilariek horrelako pilaketak sortzen direnean alternatiba bat edukitzea euren kamioia edukitzeko eta baita ere, ba, euren lanak edukitzeko, euren pixkat kudeaketa egiteko, denbora hori probesteko beste modu batea eta ez errepide bazterrean. Hasieran esaten nuen baita ere garraio horariek eskatzen zigutela azpiegitura hori eta beste bigarren elementu nagusia izango litzateke gune nahi genukela gure errepideak eta kasu honetan 8a modernizatu eta garraiolariei lana erraztea. Kamioilariek euren lana hobeto egiteko azpiegitura bat edukitzea izango litzateke bigarren helburu nagusia. Datuak labur-labur ematearren, 545 kamioiek edukiko lukete bi gune nagusietan alegia Astigarragan eta Oiartzunen euren kamioia kokatzeko edukitzeko aukera. Bi plataforma du izango dituzke, bata Frantziako estatu bidean Astigarragan eta beste izango litzateke justu kontrako zentzuan Oiartzunen. Eta gure helburua izango litzateke edukitzea zerbitzu batzuk eta baita ere perimetro itxi bat, segurtasun ikuspegi batekin, eta nioen bezala hor Europa mailan maila diferenteak kokatzen dira eta nik esango nuke ia maila gorenean kudeatuak izango liratekela bi guneak, bai Astigarragakoa eta bai Oiartzungoa. Gure ustez behintzet, Astigarragakoak edukiko du alde batetik inbertsio handiena eta baita ere importantzia oso handia, hain zuzen ere Frantzi bidekoa bera dalako. Eta hor guk uste dugu Astigarragan egiten dugun aktuazioak horrek eragin importantea izan dezakela. Besteak ere bai, baina honek baita ere bereziki, ez. Astigarragan 345 kamioi aparkatzeko espazio berri egongo lirateke. Beraz, hoi, esan dezagun, orube bat, soro bat, okupatuko litzateke, 345 kamioi aparkatzeko moduan, orain ez dagoena, eta hemendik aurrera edukiko duguna. Eta aldiz, Oiartzungoa berrantolatuko litzateke, dagoeneko dagoena, eta horrek Bilboko zentzuan 180 plaza sortuko lituzke. Orain orain zehazki ez dakit zenbatekoko lituzken, baina aktuazio egiten denean, burutzen denean, 180 eukiko lituzke. Beraz, denera, 545 kamioiek aparkatzeko lekua. Esan baita ere, proiektu horrek eukiko dituela bi mugimendu nagusi. Bata izango litzateke, inbertsio bat egitea, pixka bat lurroiek eta behar dan bezala prestatzeko. Eta inbertsio hori bidegik egingo du. Bidegik egingo du, baliabide propioekin, ez mailegu bat eskatuz, eta ez da ere foru aldundiaren babesa eskatuz, bere baliabide propioekin eta bere solbentzia ekonomikoaren ondorioz. Inbertsioa izango da, 11.400.000 eurokoa, eta batipat bi gune hoien urbanizazioari egingo zaio aurre. Eta urbanizazio hori bidegi burutu ondoren, orduan jarriko litzateke esleipena martxan, enpresek hor alde batetik instalazioak egiteko eta baita ere perimetroa eta segurtasuna bermatzeko. Alegia, ez dakiteko gogoan izango duzuen, baina horreko legealdian baita ere lizitazio bat egintzen, eta lizitazioak zuzkan bi elementu horiek. Alde batetik inbertsioa, orubea prestatzeko eta gero baita ere kudeaketa egiteko, eta utxik aldituzten lizitazio hori, esleipen hori, hain zuzen ere egin beharreko inbertsioa oso handia zelako. Eta zenbakietan etzelako sartzen, alegia etzelako bideragarria enpresen ikuspegitik, hain zuzen ere horregatik etzen inor aurkeztu. Beraz, orain egiten duguna da aldatu enfokea, inbertsioa aurretik pixka bat urbanizazioarena bidegik hartuko luke bere gain, eta guk aurrikusten dugu ondoren egin beharreko esleipen horrek, horrek bai erantzun egoki bat edukiko duela eta enpresak euren buru aurkeztuko dutela. Hori da egiten dugun aurrekespena, izuzen ere, oztopo nagusia zelako justu urbanizazioarena. Zehetasunak aintzanek emango ditu hemendik aurrera, baina bai
nik aipamen txiki bat egin nahi nuke, bueno, zentru honetan egongo den azpiegitura baten ingurukoa, hain zuzen ere guk dakizuen bezala Foru Aldundiak elektromugikortasunaren inguruan eta energia berriztagarrien inguruan apustu berezi bat egin du eta arlo horretan gune honek edukiko du Astigarrako gunean hain zuzen ere edukiko du ba erregai jasangarrientzako eremu bat. Eta hor, ba, bai adibidez, gasa, hidrogenoa, elektrizitatea bera erabiltzen duten kamioiek edukiko dute euren karga egiteko aukera. Badakigu epe ertaineko edo epe luzeko apustu badala, baina guk egiten dugun aurreikuspena da elektrifikazio hori, ez? Elektromugikortasunaren apustu hori eta energia berriztagarrien eta jasangarrien inguruko apustu hori garraio pesatura ere pixkanaka joango dela edatzen, geroztak gehiago. Ez? Eta beraz, guk uste dugu hori izango dela, gure apustu orokorrarekin koherente izango den gune bat. Bueno, simplemente, un breve resumen, centrando el hecho, esta comunicación en el hecho de que contamos con una nueva infraestructura, con el Centro de Transporte de Gipuzkoa, que es una apuesta del Departamento de Aintzane Oiarbide, pero también del conjunto de la Diputación, porque pensamos que la modernización de las carreteras del territorio es una prioridad, contribuye también al futuro del territorio, a la competitividad del territorio y contribuye fundamentalmente también a hacer frente o a ofrecer una alternativa y a paliar y a mejorar la situación de retenciones de tráfico que vivimos en este momento. Estas retenciones en gran medida se producen como consecuencia de las decisiones del Estado francés y nosotros pensamos que en este contexto la modernización y la puesta en marcha de estas infraestructuras servirán para ofrecer alternativas a los camioneros y a los transportistas en los contextos en los que bueno, pues puntualmente se producen estas retenciones. En ese contexto, como decía, se pone en marcha este centro, que tendrá dos ubicaciones, una en Oiartzun y otra importante y de nueva construcción en Astigarraga, y la apuesta de la Diputación es firme en la modernización, en la prestación de un buen servicio también a los transportistas. Pensamos que somos un territorio de paso. De hecho, tenemos un planteamiento muy ambicioso por parte de Bidegi para modernizar el conjunto de las infraestructuras viarias del territorio y este es un paso más. Y además se trata de una cuestión largamente gestionada y desde luego que no ha alumbrado a esta legislatura. Recuerdo que en la legislatura en la que yo también estaba diputado general entre 2007 y 2011 pretendimos ponerlo en marcha, no lo conseguimos, la anterior tampoco se consiguió y confiamos que en 2020, a mediados de 2020, este centro de transporte de Gipuzkoa esté ya en pleno funcionamiento. Eta hortik aurrera, ba, igual aintzanezuk xetasunak aipatuko dituzu. Eskerrik asko. Bueno, egun on guztioi eta ongi etorri, oporretatik bueltan berriz ere. Diputatu nagusiak esan duen bezala, bueno, dauka histori bat proiektu honek, ez? Gidoiarekin jarraituz bakatu, ustate aurkezu ez zegoela bideo pare bat ikustea aintzanek berearekin egin aurretik, eta hori nerean kasartza izan da ez aipatzea. Bueno, bi bideo ikusiko ditugu labur-laburrak eta gero aintzanek egingo du aurrera. Barkatu. Bueno, ba, esaten honen bezala, bueno, ikusi ditugu, ez, pixka bat orain nola dagoen Astigarragako orubea utzik eta baita ere Oiartzungo gaur egungo aparkalekua
bikotetan dago gaur egun, eta bueno, Astigarragako obra erabat berria izango da, oihartzungoa egin beharko duguna da, kota horiek berdindu, dana kota berdinean jarri, eta noski Europako zertifikazio goreneko mailara egokitu dana, ez? Gipuzkoako garraiogunea izango da estatu guztian handiena Europako goi mailako ziurtagiri honekin. Estatu guztiko mailarik neurririk plazarik gehien izango dituena izango da, ziurtagiri Europako ziurtagiri honekin. Label proiektuan sartuta dago. Label proiektuan hor azaltzen dira batetik bostera maila desberdinak eta laugarren mailako ziurtagiria izango du gure garraiogune honek. Europako, bueno, ardatz Atlantikoan eta beste lekuetan, baita hemen gertu Iruña inguruan ere badago horrelako antzeko zentro bat, danak laugarren mailako zertifikazioa daukate. Inglaterran, Bretaña handian badago batean bat bosgarren maila daukana, baina ez daukate zerbitzuetan diferentzia bakarra esango nuke dela tailer mekaniko bat eukitzea, baina hori ez dugu konsideratu hori sartzea, ba, garraio enpresek eta abar bakoitzak bere teknikariak, bere mekanikoak eta bere tailerrak erabiltzen dituztelako. Beraz, maila goreneko, bestela maila berdinekoa da, laugarrena eta bosgarrena, maila goreneko garraio gune bat da, eta esan bezala, estatu guztian, Europako zertifikatua, label zertifikatua duen mailan, laugarren mailan, haundiena izango da. Europako setpos programan sartuta dago label sailkapen hau. Euskadin bakarra izango da maila honetako zerbitzu eta segurtasun maila izango dituena. Euskal Herrian lehen komentatu duan bezala Iruña inguruan antzeko bat badago, antzerako Imarkoainen badago antzerako aparkaleko bat, baino pixka txikiagoa dana guk egingo duguna baino. Como decía, el nuevo centro de transporte de Gipuzkoa será el mayor centro de transporte en todo el estado con este nivel de certificación europea. El nivel será el 4 dentro del proyecto Label, que es el programa SETPOS europeo, y será el único en Euskadi que ofrezca ese nivel de servicios y seguridad en Euskadi, como decía. Guk, egia esan, hilabete luzez nik esango nuke urtetik gora daramagula hau dana aztertzen, eta bizitatu ditugu Europako beste horrelako zentruak, garraio zentruak, baita estatukoak ere, nik uste azterketa benchmarkin desentea egin dugu, eta egokitu dugu gaur egungo eskaerara proiektua. Berrikuntza, nik uste hemen batez ere berrikuntza planteamentua dela bi gune izango dituela zentruak, ez? Ba, diputatu nagusiak esan duen bezala, Oiartzungo zentrua eta Astigarragako zentrua. Oso kilometro gutxitan, eta guk hartzen dugu dana bat bezala, ez? Proiektu bakar bat bezala, biak maila berdinean, zerbitzu eta segurtasun aldetik maila berdinea izango dute, laugarren maila, esan dudan bezala, eta hor Oiartzunen egokipatzapen batzuk egin beharko dira, inbertsio desente bat egin beharko da, kota mailak eta segurtasun neurri guzti horiek egokitzen, eta baita ere zerbitzuen, gaur egun dagoen zerbitzuen eraikuntza hori egokitzen baita ere zertifikazio edo maila horretara, eta bueno, nik uste dut pozgarria dela eta gainera oso eskatua dela horrelako eraikuntza bat, horrelako proiektu bat martxan jartzea. Guk lizitazioa lehenengo egingo dugu, bideik egingo du urbanizazioaren obra. Diputatu nagusiak esan duen bezala, hau da, betelanak, horre desmonteak eta abar daude, lur mugimenduak handiak dira, inbertsio handia da, 900 milioitik gorako inbertsioa da Astigarragakoa, baita ere sarrera eta irterako ramalak,
eta gainontzekoak, eta horrek suposatzen du, bueno, Astigarragako udalarekin batera ere lanketa egitea, eta hori proiektu hori bukatuta daukagu. Eta lizitatuko dugu, ilonen, oi, urte honen bukaera aldera, ba, hor lurren kudeaketak eta gainontzekoak egin behar dira, baino gutxi gora bera, urria azaro inguruan lizitatuko dugu Astigarragako obra hori. Eta beste debatetik, Oiartzungoan, esan bezala, egokitzapenak egin behar ditugu, baita ere kota berdinean jartzeko gaur egun dauden bi aparkaleku horiek, eta horrek ere 2 milioitik gorako inbertsioa eskatzen du esan bezala. Guzti hau, bai bat bai bestea, ilan bukaerarako, urte bukaerarako ja lizitatuta egongo da, eta adjudikazioa nik kalkulatzen dut izango dela gutxo gora bera apirila inguruan. 2019ko apirila inguruan. Eta obra guztia bukatuta eta martxan, diputatu nagusiak esan duen bezala, 2020ko erdialdera udara aurretik ja martxan egongo litzateke. El nuevo centro de transporte con el que contará Gipuzkoa tendrá, como he dicho, un nivel 4 dentro de los estándares europeos. Será el único que ofrezca este nivel de servicios de seguridad, de servicios y de seguridad en Euskadi. Y la mayor preocupación, desde luego, de los transportistas es la seguridad de sus vehículos y de su carga. Y tanto en Astigarraga como en Oiartzun podrán descansar con seguridad. Esta es una petición que hemos tenido siempre por parte del sector. Bueno, para la sabéis que suele haber accidentes, que suele haber robos, bueno, infinidad de cosas que suelen sufrir muchas veces los transportistas, y bueno, siempre han su solicitud ha sido la de tener un centro de transporte con seguridad, tanto para los transportistas como para el propio vehículo y la propia carga, desde luego. Y este es un objetivo principal de este proyecto. Por lo tanto, estarán en un perímetro cerrado de seguridad, como marca el nivel 4 del certificado label europeo, y contarán con iluminación, cámaras de vigilancia, que monitorizarán toda la superficie, entradas y salidas de los peatones y también de los vehículos, por supuesto, en cuanto a seguridad. Y luego, en cuanto a servicios, al recinto solo podrán acceder los camioneros. Está previsto que sea un centro solamente para camiones. En el caso de Oiartzun sí que vamos a tener un área para los autobuses, que este área será gratuita, que hoy en día utilizan también un espacio, los autobuses. Vamos a habilitar un espacio dentro de lo que es el nuevo centro de transporte para los autobuses, y en este caso será gratuito, claro. Debemos velar por mejorar la calidad de la prestación de los transportistas, consideramos, y la AP8 creemos que tenía esta necesidad, ¿no? Una gran necesidad de ubicación. Vemos, cualquiera de nosotros puede ver en las gasolineras que tenemos en la AP8, en la AP1, también en la red de carreteras foral, en los polígonos industriales de cerca de Irún, pues cómo se amontonan muchos camiones, ¿no? Que aparcan como pueden. Y además, muchas veces, como hemos comentado, sin las medidas de seguridad que sí permitirá este nuevo centro de transportes, dotando las instalaciones de servicio con estándares orientados a la seguridad de la mercancía y al bienestar y el desempeño del trabajo. Los edificios de servicios que se ubicarán en las dos áreas, en Oiartzun ya existe un edificio, pero se adaptará para adecuarlo a ese nivel de servicios de nivel 4, dispondrán de restaurante, cafetería, supermercado, aseos y duchas, sala de televisión, zona recreativa, lavandería, todos los elementos que suponen este nivel de certificación europea. Y también dispondrán de sistemas de descarga de tacógrafo y la posibilidad de reserva anticipada de plaza. Biguna hauetan izango ditugu
eraikin batzuk, Oiartzungoa jadanik gaur egun badago, baino hori Europako estandarroietara egokitu behar dugu, hor osatu egingo dira, eraikuntza hori osatu egingo da, eta Astigarragan izango da eraikuntza erabat berria. Eraikuntza horietan, ba, garraiolariek behar dituzten zerbitzu guztiak egongo dira, laugarren label programaren laugarren maila betetzea eskatzen duten zerbitzu guztiak, bai jatetxea, kafetegia, supermerkatua, komunak, dutxak, lasaitzeko lekuak edo telebista gelak eta horrelakoak, baita ere garbigailuak eta erabiltzeko beste leku bat, labanderia, eta baita ere wifia, kajera automatikoa, horrelako zerbitzu guztiak, zerbitzu informatikoak, eta baita ere zerbitzu administratibo desberdinak. Kamioilariek behar izango dituzten zerbitzu guztiak. Hala nola, sistema takografoak deskargatzeko sistemak baita ere, eta aldez aurretik plaza hori reservatzeko sistema edo aukera baita ere. Hau uste du gaina garrantzitsua dela. Esan nahi dut batez ere AP8ko erabiltzaileen, hau da, atzea eta aurrea dabiltzen kamioientzako pentsatuta dagoela. Horregatik pentsatu dugu parkin honek izan behar duela rotaziozko parkin bat. Segurazki izango dugu gune bat, oraindik ez dago erabat erabakita, baina gune bat alokairurako, baina batez ere helburua da autopistari zerbitzu ematea eta hori autopistako erabiltzaileentzat izatea aparkaleku hori. Astigarragako zentruan 17. AP8ko 17. kilometrikoan izango da. Eta diputatu nagusiak esan bezala 345 plaza izango ditu eta bidegik hor 9 milioitik gorako eraikuntza egingo du, urbanizazio hori egiterako eraikuntza. Hor ikusten duzu nola geldituko litzaken Astigarragako eraikuntza eta parkin berria. Eta gero bai azpimarratu nahi nuke eta diputatu nagusiak aipatu du nolabait energia bideragarriak aurre ikuspena egiten dugu ja proiektuan azaltzen da gune bat energia sostengarriak edo bai gasa, bai elektrizitatea eta baita AdBlue produktuak gaur egun Europan beste leku batzutan erabiltzen direnak ere hoiek hornitzeko, ez? Hornitzeko leku bat aurre ikusten da proiektuan bertan. Eta aurrera begira baita ere proiektuan badago beste gune bat hotel baten eraikuntza egiteko. Beste leku batzuetan ikusi dugu hotelak funtzionatzen duela, baina hau honen konkrezioa eta bar, oferta aurkezten duenaren eskutan utziko dugu. Esan bezala, bidegik egingo du urbanizazioaren obra osoa, bai Oiartzunen eta bai Astigarragan, eta gero konzesio bat egingo genuke zerbitzu gune hori eta segurtasun perimetroa eta zerbitzu horiek konzesio horrek egin beharko lituzke, ez? Inbertsio hori konzesio horrek egin beharko luke. Diputatu nagusiak esan duen bezala aurreko legealdian dana batera lizitatu zen eta zenbakiek ez zuten ematen inor, etzan bideragarria eta ordun lizitazio hori erretiratu intzen. Baina oraingoan bidegik bere gain hartzen ditu 11.200.000 euro eta honek ja guk egin ditugu noski bideragarritasun planak eta bideragarritasun plan horiek ematen digute ja beste eszenario bat, ez? Ja lizitaziora aurkezten diren konzesio horiek izango dira gaur egun autopistan dauzkagun gasolindegi eta zerbitzuguneetako konzesio bat bezala, berdintzua izango da. Eta hori konkretatuko dugu lizitazioan zenbat urtetarako izango den eta bar. Hor bidegiri ordaindu beharko diote kanonen bat eta beraiek egin beharko dute inbertsio txikiena, ez? Haundiena, esan bezala, bidegik egingo du. Como decía, de cara al futuro,
Tenemos ya reservado en el proyecto el espacio para las energías sostenibles, como son el gas, la electricidad y los productos AdBlue. Y también tenemos un espacio reservado para la construcción de un hotel, que eso lo concretará ya el adjudicatario de la concesión de esa parte. La inversión mayor la hace Bidigui con la urbanización, como hemos dicho, de 11.200.000 euros. Y bueno, nik uste dut besterik ez daukadala esateko, ja galderetara pasako gara, eta zuek esango duzute. Noski, Europa osoan eta leku guztitan zertifikazio maila hau daukaten garraiogune guztiek ordaindu egiten dute. Eta adibidez, hemen gertu daukagun Zaizan ordaindu egiten dute. Zaizan ez daukate zertifikazio maila hau, ez dituzte zerbitzu hauek, baina noski aparkaleku guzti hauetan ordaindu egiten da. Eta nik esan dut, konkretuki Oiartzungo gunean, autobusentzako gune bat aurre ikusten dugula, hori bai ordaindu gabe. Zerbitzu publikoa bermatzeko hori izango da ordaindu gabe. Baina kamioilariek erabileragatik ordaindu egin beharko dute eta ordainketa ez dago, ez dugu konkretatuko orain, aurre ikuspenak badauzkagu, eszenario desberdinak badauzkagu, baina izango da noski, ba, Europako beste lekuetan egiten dan kalkuluen arabera, ba, antzeko kanon bat izango da, ez? Eta gero, ez dakit zein izan den bigarren galdera? Bueno, hori ez dugu prestatu oraindik lizitazio edo pleguak ez ditugu prestatu, baina askoz txikigoa izango da, nik uste dut 3 milioi baino gehiago ez direla izango. Hori konkretatu gabe dago oraindik erabat, baina inbertsiorik handiena Bidigik egiten du. Sí, desde luego es un parking de, como hemos dicho, certificado europeo con un nivel de servicios que, por supuesto, en todo el eje atlántico y en el resto del estado donde hay este tipo de parkings son parkings de pago, evidentemente, porque dan unos servicios como el de seguridad, todos los servicios que hemos enumerado antes, como son pues las descargas de tacógrafos, las zonas recreativas, lavabos, lavanderías, todos esos servicios evidentemente hay que pagarlos, como se hace en toda Europa y también en el resto del Estado en este tipo de parkings. La inversión mayor la hace Bidegi, evidentemente. Son, como hemos dicho, más de 11 millones, 11.200.000, precio de licitación, y la concesionaria haría la inversión de lo que es el edificio de servicios y lo que es el perímetro de seguridad, ¿no? De implantar ese perímetro de seguridad que no me atrevo a dar demasiadas, bueno, pues una cifra concreta, he dicho que creo que más de 3 millones no será esa inversión. Pero eso está todavía por concretar. Sí que hemos hecho estudios, modelos económicos financieros, hay diferentes escenarios, con canon, con un canon, con otro canon, etcétera, pero todavía está sin concretar, pero la mayor inversión la hace Bidegi. Beste galderari. Lizitazioa zenbat urterakoa izango litzateke? Kontutan edukita 3 milioiko inbertsio izan litekeela eta horri buelta emateko eta irabazi batzuk izateko noski. Batetik hori eta bestetik, azpiegituraren batekin gertatu da hemen gertu ospitalean esate baterako txiki geratu dela denborak aurrera egin ala, ez? Arrisku hori somatzen duzue azpiegitura hauetan? Bueno, guk uste dugu nahikoa izango dela, uste dugu, bueno, ikusita ze eskaera dagoen, eta esan dut lehen Europako ardatz atlantiko guztia jorratu dugu, eta uste dugu nahikoa izango dela, baino
ala behar izango balitz, Astigarragan autopistaren justu beste aldean egingo genuke beste aparkaleku bat, hori egin daiteke. Eta gainea lur horiek berez ja prestatuta daude, bueno, erosita daude. Baina momentuz uste dugu nahikoa izango dela Astigarragako 345 plaza hoiekin eta Oiartzungo 180 plaza hoiekin. Ezen bat urterako ez dugu konkretatu oraindik, baina 5 eta 8 urte bitartean izango da. Oso ondo. Beste egiz bali ma dago? Dale, ba, esker.